Lehendabiziko laguna aurkeztuko dizuet, bere izena da Leire, Iruñako Leire, hemen atzean agertzen den neska hau, eta esan genezakila ofizialki bera dela saioko gatza eta piperra. Eta honekin batera, Gabon esan behar diet baita gure bi kuskuseroei ere, Nakor eta Maia, Gabon! Gabon, Julen! Eurak izango baitira, mendik aurrera gutarrak saioko kuskuseroetako bi Nakor. Horrela lehendabiziko biztadizoan, Leire hau zer moduzko neska iruditzen? Zira baten gustatu zait, jatorra eta laia Mateu, eta bueno, hemen olako jendia nahi dugu, ez da? Jatorra eta laia, horta etorri behar dute. Orduan, nire ustez, kandidata ona. Bale, Bai, Julen, hemen ez dana moldatzen, tita, Gale, ez da? kanpora. Aizue gehiago luzatu gabe, Iruñatik zuzenean, Leire Martínez Barrura! Gabon! Gabonko herria! Leire, Iruñatik, Gabon. Gabon? Zer izan behar du euskaldun jator batek, jatorra izateko? Lehendabizi nik uste umorea. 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 Eta hortatik zuk pixka bat seguro izango duzula gainera. Bai, nik uste baiet. Iruditzen zait, ikusiko dugu.